Riaren bihotzak beti egiten zuen lasterka, kristalezko leiho baten kontra hegoak astintzen zituen harrapatutako txori baten antzera. Hitz egin nahi dut, pentsatzen zuen, baina beldurra handiegia da. Borroka honek txiki mantentzen zuen eta bere ametsak blokeatuta zeuden. Bere lagunak, Aniak, bere mina ikusi zuen. Ania lasai eta indartsua zen, zuhaitz zahar eta sendo bat bezala. Beldurra pentsamendu zaratatsu bat besterik ez da, azaldu zuen Aniak. Ez da benetako arriskua, baina zure adimenak trikimailuak egiten dizkizu. Aniak bere sekretua partekatu zuen, minutu isila. Beldurrak jotzen duenean, ez borrokatuarekin. Gelditu besterik ez, itxi begiak eta hartu arnasa sakon minutu batez, esan zuen. Zentratu airea sartzen eta ateratzen, itsasoko olatu bat ikusten ari bazara bezala. Ekintza simple honek beldurraren sorginkeria apurtzen du. Riak bere praktika hasi zuen, minutu isila probatu zunean dien aurretik. Kezkaren beroa sentitzen zuenean, gelditu eta arnasa hartzen zuen, aire freskoa dastatuz. Beldur pentsamendu zaratatsuak laster susurlatu bihurtu ziren, gero isiltasuna. Azkenik, bere aurkezpena egin zuen, bere ahotsa argia eta indartsua zen. Bere bularra ez zen astun sentitzen, harin sentitzen zen, gora igotzen ari zen aire beroko globo bat bezala. Ikasi zuen ausardia ez dela beldurrik eza, baizik eta haren erdian arnasa hartzea. Ikasgai indartsua hau da, beldurra ezin duzu ezabatu, baina arekin duzun harremana alda dezakezu. Zure arnasa da zure aingura. Erabili, minutu isila, zure adimenaren indarra berreskuratzeko gaur. Arpidetu, basko ere popra eta komentatu, nire aingura, praktika hau hasten ari zarela esateko.